Kaixo guztioi, azken egunetan irratian, prentsan eta albistegietan entzun, irakurri edo ikusi ahal izan duzuen moduan, ikastolok gure desadostasuna adierazi dugu Eusko Jaurlaritzaren hezkuntza saila aurrera eramaten ari den ikasle berrien onarpen prozesuarekin. Gai sakon eta konplexua da, baina hitz gutxi batzuetan gure ezinegona zertan datzan adierazten saiatuko naiz, gaia zuengana gerturatzeko asmoz. Hezkuntza lege berri bat aurrera ateratzeko prozesuan murgilduta dago hezkuntza saila. Lege berriaren izpiritutako bat gizartean ematen den segregazioa ekiditeko hezkuntzaren ikuspegitik ikasle zaurgarrien banaketa bideratzea da. Eta ikastolok bat egiten dugu asmo horrekin. Jakinda ere, erabaki honek gure proiektua aukeratu duten hainbat familia ikastolon saretik kanpo gelditzea ekarriko duela. Oraindik ere, legea onartuta ez dagoen arren, hezkuntza sailak dekretuen bitartez hainbat aldaketa bideratu ditu datorren urterako matrikulazio prozesuan. Horietako batzuk, haur zaurgarrien banaketa orekatuarekin zerikusia dute, eta besteak jaiotza tasaren jaitsiera dela eta erkidegoko hezkuntza sarean dagoen gaineskaintza gutxitzearekin. Bi egoera hauek ikasleen eta hezkuntza plazen eskaintzaren orekatzea ulertzen ditugun arren, hauetara iristeko hezkuntza sailak jarritako prozesuarekin ez gatoz bat eta gardentasun falta salatzen dugu. Izan ere, martxoaren 28an argitaratutako behin-behineko zerrendetan ikusi ahal izan dugun moduan, hainbat egoera suertatu dira ikastolontzat erabat onartezinak direnak. Familien fluxua ez da modu orekatuan egiten ari. Ikastola batzuetan, gurea barne, lehen aukera bezala izena emandako familia kopurua baino ikasle gutxiago esleitu dizkigute. Baimendutako hutsuneak izan arren. Hau da, gurera etorri nahi zuten familiak, lau gure kasuan, beste zentroetara bidali dituzte eta gurera ez dute bakar bat ere bideratu. Beraz, 70 eskari izan arren, datorren ikasturterako 76 haur soilik izango ditugu gure geletan. Prozesuaren gardentasun falta. Haur batzuk zaurgarri kontsideratu dituzte eta beste batzuk ez, baina ez ditugu banaketa honen baloraziorako adierazleak ezagutzen. Hortaz, ezin jakin esleipenean jarraitutako irizpideak guztiontzat berdinak izan ote diren. Eremuetako eta ikastetxetako zaurgarritasun indizeak nola kalkulatu diren ere ez digute azaldu nahi. Beraz, adierazten zaizkigun zenbakin aurrean ez daukago alegazioak egiteko funtsesko argudiorik. Azkenik, irizpideak ez dira hezkuntza sareko ikastetxe guztietarako berdinak. Ikastolon sareak jasan dituen aldaketak, itunpeko ikastetxe moduan, ez da sare guztietan berdin eman. Adibidez, matrikularako baimendutako plaza kopuruak jaitsi dituzte ikastola batzuetan, izen emate kopuruaren azpitik ere, beste sarean egin ez duten moduan. Bide guzti honek ikastola batzuetan bestetan baino ondorio larriagoak ekarri ditu. Zurola ikastolan izan dugun lehen ondorioa lekuak hutsik geratu zaizkigula izan da. Izan ere, gurean izena eman duten lau familia beste ikastetxe batzuetara bideratuak izan dira. Kasu batzuetan, beraien aukeraketan sartu ez diren zentroetara, eta ez digute beste zentroetatik ikaslerik ekarri. Ikasleen fluxu hau zaurgarritasun egoera orekatzearen izenean egin bada, zergatik ez dute gurera beste zentroetako ikaslerik bideratu. Hortaz, egoera honen aurrean gardentasuna eta berdintasuna aldarrikatzeko, gaur bertan hainbat elkarretaratze antolatuko ditugu. Urran, DBH eta batxilergoko ikasle, irakasle eta familiak eguardiko ordu batak eta 40 atarian elkartuko gara. Bilasoro ondoko parkean, HH eta LH-ko ikasle, irakasle eta familiak arratsaldeko 5:00 gutxitan elkartuko gara. Bertan, matrikulazio garden baten aldeko aldarrikapena egingo dugu 15 minutuko ekimen txiki batean. Ikusiko garelakoan agurtzen gara artezkaritza taldeko kideak.